parte hartzaile, aurtengo 10. edizionetan animatu ditzagun, atera eskua poltsibelatik eta egin txalo! Oh, hostia. ¿Le has dado paliza o qué? Bien, Lourdes. Behar berezia dituzen aurrentzako eskola bat eginda, emagin postu bat ere hornigitu, ambulantzia bat ere bidali gara, eta beste ema proiektutan ere lagundu izan da, eta adibidez aurten, esan da iazko azaroan, urteak izan zituzten, eta hainbat korrikalarik, hainbat bertako bizilagune, Saharako bizilagunek, zuten guztia du zuten, etxeak, eroa galduta erakutzi irribatu urtean, eta bizkanaka aurten lortutako diruarekin, bertara laguntza bat eman nahi da. Hadi müsaade. ¡Chochi!
emakumezkoen podiumari saria eman ondoren, Aitor Etxebeste behasaindarra. 22 minutu eta 29 segunduko denborarekin. Gero, Arbelia memali bazabiltzako esatez. Hau bezalako lasterketetan irabazlea asko daude.